Txoriak maite ez zituen erregina. Maribonbil noibait herriko erresumako erregina zen. Eta oso genio txarrekoa zen. Gutxien gustatzen zitzaiona udaberria zen. Eta udaberria dakarrena. Loreak, txoriak eta bar. Ni Maribonbil dut izena, eta erresumanetako erregina naiz. Ni erreginaren zerbitzari harina naiz, patxadazki. Ekili txoriak argari txio, txio. Eta ni Guillermo Tell, eriztari aparta. Benito entzun udaberria. Patxadazki, hau zerbitzen lehen motela. Atxiz! Hemen nauzu ene erregina alburgarria, naiz eta berandu heldu. Entzun izun tongi, baina lanpilloa daukat, ene Maribonbil. Zergatik daude legioak zabalik, atxiz! Hori, badakizu, alergiari dela udaberriari, baina udaberria usain oso atsegina da, ene erregina maitea. Itxizazu berehala. Udaberria oso alaia da, txoriak agertzen baitira. Ez dut txori kantarik entzun nahi, zerbait abestu. Aldapeko zagarraren adarraren punta. Ondo baino zentzaren punta. Txoriak zer diozu? Nor kantatu poderoso txori. Ingana ostuko dizut lotxagabe hori. Baina nik zergatik aipatu duzu txoria? Egin, abestiak horrela diolako. Aigen hendik, agudo? Bai, baina. Aposton hendik. Zer gazten du? Tristea bere gautaz agertuko. Txori bat! Udaberria datoz, kantari nagonik, ala ezetez mesedez, ene Maribonbil. Udaberria, badaude ere ez ditubik gaztelu honetara iritsi. Hau sortea nerea! Patxadazki! Bai, ene erregina argitua. Puntei egon, instalion bat bilatu, azka!